2018an berritu zein beirate honetarako Luzi Ortiz Urbina Margolari Bilbotarraren obra hau aukeratu da. 20. mende hasierako Bermeoko portuaren idealizazio bat irudikatzen duena. Bertan, arrantzaleak, sardinerak, txobat eta saregile bat ikus dezakegu. Ontzi ugari agertzen dira ere, lau mota desberdinekoak. Belaskontzia, trainera bat, petatze motatako ontzi baten popa eta zenbait lurrun ontzi. Artelan originala Bilboko Arte Ederren Museoarena da, eta egun Bilboko udaletzean dago, Gela Arabiarretik oso gertu. Itxas Museumeko beirateak 50 metro karraturekin eta Bilboko kontsulatuaren bonboaren alboan kokatuta, obra honen ikuspegi bakarra eskaintzen du.